Egun ondenei, Natalia Gaston naiz, Italenteko dinamizatzaileetako bat, bai? Eta, bueno, bat arte honetan zuekin egon naizena pixkat, etasi ereduaren inguruko oinarriak edo gakoak pixkat komentatzeko, errepasatzeko, gogoratu arazteko, bai? Hain zuzen ere hori da pixkat burua oantxe ikusko dugu zen, bai? Orduan, esan duten bezala, eta oinarrizko gakoak, hasiko deu saioa, mesedez mikroak itzali, gu ere kanpotik aia kontrolatzen, baina bazparen mikroak itzali, albalin badezue, zuen usuarioan jarri ikastetxea eta zuen izena, gero itzeite badezu edo, gu jakiteko zein da, ez betire izena jartzea ondo tartea aurpegi. Eta gero jakin araztizue, saioa grabatu ingoan, bai? Grabatuko da batez ere, gero baliabide bezala zuei eskaini ahal izateko. Hemendik egun batzutara, Italenteko gunean egongo dira saio guztik, eta ziazteko saio guztik, eta hola zuek, nahi dezuenean gero berrerabili ahal izango dituzu. Bai, hori da helburu nagusia. Egun batzuk beharko ditugu, hori egiteko, ze edizio txiki bat itegu bat txukun usteko, bale? Beste alde batetik, goatu saio hau euskeraz dela, alatze hona horre ikusita eta euskeraz izango da, naiz eta norbeak gero lasai galderak nahi baldin baitu, bai txatean, bai zuzenean, ez da inongo arazorik gaztelera erabiltzeko, baina nire azalpena euskeraz izango, bale? Eta gutxi gora bera, saioa horre ikusita da, ordu betetxo bat hola, eta gero zuen galderak edo kezkak edo komentariak partekatu nahi ditugunakin, kalkulatu dugu orduta laurtintxo bat edo jongo zaigula, gutxi gora bera betik, bale? Ez bakizuek gauza guik ez da errexen izaten kalkulatu, bale? Orduan, ondo iritzu handi bat zaizue, hasi nogea bai, 10:02, baten batola igual beran iritsi bada, sarreratxo honekin garaitziristeko moduan, bale? Momentu honetan, mordoxka bat gaude konektatuta, orduan, norbaitek galderaren batin nahi badu edo txatetik egin dezake, edo badakizu esku altxatzeko aukera da hola, eta ni naiz saioa dinamizatzen hau, kanpoan nire lankidea behinatu dago, eta beak abisatuko itzerbait badin bada, bale? Eskalde batetik, mentimeter erabiliko dugu, bai? Orduan, ez asko, baina 3-4 bat momentutan. Orduan, oain ez da behar sartzea, abisatuko izuen noiz, baina mugikorra esku eraikitzea, komeni. Bale? Bueno, hasi nogea, bale? Zein da saioaren helburua, web horrian jarri genuen bezala, eta zuk izena ematerakoan irakurri zenuten bezala, helburua batez ere da, eta hasi ereduaren oinarrizko printzipioekin konektatzea. Zergatik antolatu den saioa? Bueno, ikastetxetan, badakizu ikastetxetan ibiltzen gala, bueltaka ez da, koordinatzaileekin, irakasle taldei laguntzen eta askotan komentatu izan diguzue, urte batzuk damakizkigula, eta hasi ereduarekin bueltaka, eta, norbeak bere ibilbidea indu, eta nola baitzeteko ikastetxe bakitzen pixkat bere neurrirako traje bat indu, eta batzutan traje horiteakoan, oinarrizko printzipio batzuk, aztu ez duk esango, baina, garrantziak entzeiela, edo, moldatu ditugula, ezta? Eta, koordinatzaile askok, esatezi duten importantea zara, ondo iritzen zitzaiela, eta ziazte honetan, printzipioiek zein dian, gogorarazpean, bale? Orduan, hori daka helburua. Oso oinarrizko mezuak izango diaz, baina, espero dugu balio izatean, oinarrian dauden gauzaliek eta erreskuratzeko, bai. Zuen artean, baten bat, eta zi ereduan nahiko berria baldin bada, edo irakaskuntzan nahiko berria baldin bada, segunduna ere balioko dio, aurten ikastetxean eukidun esperientzia hortan, gauza batzuk hobeto ulertzen. Bai? Bale? Orduan, hoi da helburua bestalde batetik, baten batek orain ikuste baldin badu, hau etzan nahi nuna, edo nik asmo hau ez neukan, bere momentu igual ez nuen olako web horrian idatzita da nahi kasu asko egin, zedetik horreta eta prasak erakortziteu gauzan, lasai deskonektaduta bizko, ez da hori jengo arazorik ez da grabatuta eratzen zein etorri nan da zen. Bai? Bale, hau azkenean aukera bada aurre. Bale, orduan, eskatuko izuen mentimeterren sartzea, eta hor daukazue menti.com, bai? Eta hor daukazue kodigoa 6, 9, 9, 9,
9-6-2-5, bai? Eta hor galdera pare bat inguizkizuete, oain momentu baten ikusteko hor kamaran beste aldea zaudetena, ze pixkat ze ibilbide daukazuen eta ze esperientzi daukazuen, bale? Ondo moldatzen nahi zen hori denekin. Ez? Bale, momentu bat, partekatu dizue vestimentineko. Azalduko zaizue, hoxe. Bale, galdera hau azaltzen zaizu, ez da ze esperientzia duzun eta zi ereduan. Ez zuen ezagutzen, edo ezagutze zuen, edo ezagutzeaz gain, lan egiten dezuen dagoeneko eta zi ereduan. Bai, txukoek minututxo bat edo pare bat, erantzuna jasotzen joteko eta gero biztaratuko ditugu erantzuna. Zaudete 38 pertsona, 38 konektatuta saiora, eta 25 konektatu zaten mentimeterra, agian batzuk ez daukazuen mugikorra eskura, no? Badakizue, QR-a enfokatzeakin, ja aukera matrizu esartzeko zuzen. Eta jongo ikusten, pixkat hemen kamala aurrean, kamala atzian zaudetena markatu, ze esperientzia daukazuen eta zen. Bueno, entzuten zaudetenen gehiengo handi batek dagoeneko egiten du eta zen lan, bai? Eta badaukagu bat ezagutzen ez dugun ardun espero den, denentzako baliagarria izatea saioa, bai? Hala ere, nik itzein ala, ikusten baldin badezue zalantzan emaldiatzen zaizuela, galdetu, behinetek abisatuko, edo bukaeran, nahi badezue txaten bitartez, edo nahi badezue zuzenien hitza hartuta. Bai? Bale? Orduan, berez, saioa dago pentsatuta esparru guztitako, esperientzia dezuena, ezagutzeko, errepasatzeko nola entzateko, benetan goatzeko atzetik zer daun, ze askotan putereak zere ginetara, baina atzetik daun zertarako hori aztuta, eta ezagutzen ez dezuenentzako, bintzat jokatzeko eta oinarrizkotik. Beste galdera bat botako izuete. Etazi entzun da, etazi hitza entzun da, zer datorkizuen burura, hitz bat bota behar dezuen. Azalduko zaigu laino bat izan. Hitz lotzen duzu ereduarekin. Emaitzak ez ditut erakusten pixkanaka deneken antzun arte batzuk besteak ez kontaketu. Zelestena, nahi gabe referentziak hartzeko. Erantzun dezakezu erderaz ere lasai asko, Galdera izango litzateke, eta si escuchas la palabra eta ¿qué palabra te viene a la cabeza? Bakoitzak lasai erosogo da hori eskuntza. Hogeita marta dute, konektatuta mentia eta 23 erantzun. Honeran, erakusten joan nahi zuen. Pues hauek dia azaldu dian gauzak, ezta? Erronka, tresna, taldea, talde lana, kolaboratiboa, burua ustea, zeratik ez, italent, ezta? Lankidetza, proiektuak, nahaspila bat, jongo iaia, hemen dauden hitz horiek bat datozen oinarrizko mezu horiekin, eta beste alde batetik batzuk normala da, eta beti gertatzen da burua ustean, nahaspilak guzti horiek, argitzeko bidea edo klaberen bat behintzat topatzen. Bale? Pasen,
Bueno, badakizue dagoeneko eredu ezagutzen zuena, eta ezagutzen ez zuenentzako, hor daukagun diapositiba hori izango luketeke ereduaren ezaugarriak biltzen dituen infografia. Badia urte batzuk, hasi ginean eredu honekin, gutxi gora bera, 2013-2014 hasi ginean eredu hau ikastetxetan pixkanaka martxan jartzen. Momentu honetan, 90 ikastetxetan zeate eredu honekin lanien batzuk hasierako momentu batean, beste batzuk ja sakondugoa daukazu eta aurreratugoa, bakoitza bere martxan, baina hanbadia ja 10-12 urte eredu honekin lanien egian. Eta infografian jasotzen duena da, zeintzuk dian ezaugarri potolonak. Baina horta sartu baino lehenago, bai iruditzen zaigu garrantzitsua dela gogoan eukitzean, zertarako sartu ginen aldaketa honetan. Batzuk aipatu esan bezala, nahaspila bada, burua usteak sortzeizkigu, baina zerbaiterako sartu ginen aldaketa honetan, ez da, duela urte batzuk ordu, zertarako hori presente eukitzea, egitzegu oso importantea dela, bai? Zein da zertarako hori? Momentu honetan esango genduke, eta talentuaren institutua ganez, eta zertarako sartu ginen, gure ikasleen talentua garatzeko. Edo hobeto ganatzeko. Ikasle guzti dauzkat bere talentua. Kandu nahi duena da, lanbide heziketan talentu horiek lekua eman. Eta lanbide heziketaren bitartez, beraien talentu horiek gizarteratu, enpresetara eraman. Eta izan daitezen ikasle horiek, gure ingurune horren aldaketaren bultzatzaile batzuk, ez da? Klaro, esaten denean talentua zer ideitzi dugu, ez? Talentua azkenean da, kalian zaudenean, lanian zaudenean, familiakin zaudenean, zure testu inguruan sorte zaizkizun erronkei aurre egitean. Hori da, edola dakagun pixka definituta talentua, sortze zaizkigun behar horiei eta gizartean dauden behar horiei, aurre egiteko daukagun gaitasun hori, erronka horiek ebazteko daukagun gaitasun hori. Klaro, zer da, erronkak ebazte horren atzetik zer dago? Eta ez da gai klasiko erronkak, gelan nintzitugun erronkak, ez da topatzitugun erronkak gure bizitzen. Hortarako badago olako lan egiteko modu edo prozedura bat, ez da? Badaukagu horrik daukazu zean infografian, baina behaketa bat eskatzei du, ze behar dauden enpresan, edo ze behar dauden gizartean, eta horietatik zeintzutan parte hartu nahi dut, edo zeintzutan eragin nahi dut, ez diren gure gizartean erronka asko daude, gure enpresetan erronka asko daude, baina igual momentu hori denei ezin duten, aukeratu barret zein txiko egiten, horri eusteko zein informazio behar duten, sormena ere erabili behar dut, ez da, erronka horri zein modu diferentetan aurre egin bizaioketen, eta modu horietatik zein den egokien aukeratzeko gai izan behar dut, edo entzat dauzkaten baliabidekin egokien egin zaitena. Jardun bat egon behar du, ez da, erronka hortan saiakera bat egon behar du, eta gero beti emaitzaieko ebaluatzen behar du, ez da, seguruna prozesu honek gutxi gora bera, zerbaitegatik lotzezue batzuk, gelan erronkak ebazteko erabiltzen duen 11 pausoko kurtillo errekin azkenean prozedura antzekoa da, bai? Eta guzti hori, ibilbide guzti hau, badazkagu hor beste bi elementu jokoan jarri behar ditugunak. Ez da, alde batetik pentsamentu kritikoa, edo zein erronkari igual ez diogu eutxi behar, edo gai izan behar deu beharrak detektatzeko, baina guk nahi deu betaurreko konkretu batzukin, gizartea hobetuko duten betaurreko hiekin, eta beste alde batetik kudeaketa emozionala, ez da, ibilbide guzti hortan, bai gelan ebai gertatzen zaigu, baina gure bizitzan edo gure ibilbide profesionalien ditugun erronkai, emozionalki aurreiteko gaitasunak ere uki bat, ezta? Eta guzti hortarako guk sortu behar dut gelan, edo asmoa, eta zire dokin nahi duna da, testu inguru bat sortu ikasleak prozesu hortan entrenatzeko. Eta horrek zesan nahi du, prozesuetan entrenatik zesan nahi du. Ikaslekin entrenatu behar ditugula, noski, beraien lanbideari dagozkion gaitasun teknikoak, ez da, zurgintzakoak baldin badia, zurgintzat jakin marko hue, elektrizista baldin badia, elektrizitatea jakin marko hue, edo, ezakit, idea paindegi batean lan egitekotan baldin badaude, hor behar dituzten ezagutza teknikoien jakin marko dituzte. Baina beste alde batetik, duk nahi dugu ere, momentu honetan, hain garrantzitsua bian zeharkako gaitasun horiek entrenatu ikaslekin. Zeharkako gaitasun horiek, nolabait, eta zitestu inguru hortan
indar gehiago hartzeuenak. Ez du esan teknikoak landuko ez ditugunik, zerena bezala hor dauzkagu, baita enpresek onartzi dute teknikoki ikasleak ondo prestatu ezaztena. Baina baita ere enpresek ezazti dute, badaudela beste gaitasun batzuk gaur egun garrantzitsuak dinak, igual hain dela 40 urtean garrantzitsuak etzean. Eta momentu enten zeharkako gaitasun horiek, momentu enten zehau evoluzionatzen dikua, antzizuen, hain dela 25 urte gaitasun digitalak etzen hain garrantzitsuak eta guain bai, momentu enten zeharkako gaitasun horiek daude 6 multzotan adierazita. Bale, aurkezpenean dituzuen 6 multzoetan. Eta hortaz aparte, gaitasun teknikoak eta zeharkakoak garatzeaz aparte, guk nahi deu, edo proposatzen deu, gurekin ikasleak ikasten ari diren denbora hortan, aukera aukitzia munduari begiratzeko beste betaurreko batzutak. Balioen betaurrekoak. Ez da, gaur egun askotan gure ikasleak gaztetxoan dialako eta daukagun gizartea daukagunako, ez dakate askotan aukerari hainbat gauza bere buruei planteatzeko, ez? Hainbat balioren inguruan, beraiek ze postura duten, edo ez dute, planteatzeko. Eta horrek ze inpaktu daukan, ez ondorio ditu, beraien testu dena dalakoa testu mundu. Orduan, badaukagu proposamen bat ere, beraien 2 urtetako ibilbide hortan zehar, balioak ere lantzeko. Zerik zego erronkak ebazterakoan, garrantzitsua dela, zuk pertsonalki nolabaiteko posizionamentu batetik eukitzetartako hausnarketa batzuk bideratu behar. Orduan hau izango litzatek pixkat zertanakoa. Eta zirenua zertarako ontako. Hau garatzeko. Jakinda, 2 urte dauzkagula, gure ikaslekin normalian, ez batzuk igual ibildire luze goitegue, 4 urte pasatu dituzte baiteguelako erdi maila goi maila, edo oinarrizko maila eta erdi maila, eta igual denbora gehiago pasatzen. Baina, gure gana lanbide heziketan dituen denbora hortan, gai hauek mahai gainean jar. Gaitasun teknikoak landu, baina baita ere zeharkako gaitasuna eta baina. Eta hortarako sortu zen, eta guzti hori posible izateko gelako testu ingurua. Edo ikaskuntza testu inguru baten zen. Gaur egun gela fisikoa ere, virtualizatu zaigu zatitxo batzuk, eta enpresa ere sartu zaigu, ikaskuntza prozesuan, ikaskuntza prozesu hortan, landu nahi ditugun gauza hori bidea emateko. Sartu ginean aldaketa guztiontan. Eta batzun esperientzia pentsatzen izango da, aldaketa interesantea izanagatik, batzutan ez dela errez. Orduan azkenean, eta testu ingurua, zer da, tresna bat. Eta tresna bat, ikasleen, nolai laburtzeko, ikasleen talentua garatzea albidetzen diguna, baina tresna bat da. Ez da helburua ez da erronkak, guk erronkak ditugu zertako ikaslekin gaitasun batzuk entrenatzeko. Ikasleen perfil profesional bat lortzeko. Hori da ikaskuntzan helburua. Iten duna da, ikaskuntza testu inguru horri ezaugarri batzuk eman, entrenatu nahi ditugun gaitasun horiek posible izateko. Nola baitesa. Orduan, tresna hortan, eta testu inguru hortan, nun dago muina, zein da, elkore esaten dena askotan ingleseko hitza erabilta, ez da, nun dago funtsa, eredu honen funtsa. Eredu honen funtsa, irudian bezala dago, erdin. Erronketan oinarritutako elkarlaneko ikaskuntza. Hori da ereduaren funtsa. Erdigunea edo kore hori. Orduan ikusten zuen bezala hor, 3 atal daude. 3 hitz daude, eta ez daude aukeratuta edo zein hori. Nahi eta aukeratuta daude. Alde batetik daukagun ikaskuntza, erderaz aprendizaje, ez da? Beste alde batetik elkarlana, kolaboratibo, eta beste alde batetik erronka, retos. Ditugu 3 atal. Eta 3 atal horiek bakoitzak badauka bere lekua gu sortu nahi duen testu inguru hortan. Ordu nahi jugu gana da, pasatzen pixkat atal beter. Zerbait galdetu nahi badezue, lasaitzen bainatek abisatuk, jakiteko. Ordu ikaskuntza ni dago, lehenengo elementu, ikaskuntza, aprendizaje. Eta fijatu gartzula ikaskuntza, testu jartzen irakaskuntza. Zerbait egaten. Zer da hori ikaskuntzan atzeki? Alde batetik, helburuak ikaskuntza esanguratsua izatea, eta esanguratsua izateak, erderaz izango litzateke signifikatibo, baten batekola erresago jarritzeko erderaz. Esanguratsuak esan nahi duna da,
ikaslearentzat izan behar duela baliagarria. Ikasleai finkatuta geratu behar zaion zerbait. Ez dela gero erabiltzeko kapaz izangoan zerbait. Bai? Ez dela ikasi du, aprobatu du azterketa eta gero azten zaio, baizik eta gero behantzako hori, beste esparru batzutan erabiltzeko gai izangoan eta bat. Bale? Claro, horrek ze eskatuko? Eskatuko ikaslea jartzean modu aktibo baten. Askotan esate du ikaslea protagonista, ikaslea erdigunean. Horren atzetik da hona da ikasleak aktibo izan behar dula. Ikasleak beak egin behar du zerbait ikasteko. Bai, guk fokoa jarriko bagenu irakaskuntzan, irakasleak egin behar du zerbait. Honek ez du esan ikaskuntzan guk egin behar ez duenik, baina fokoa ikaslean dago. Ikasleak egin behar du zerbait eta kostiente izan behar du, horregatik da esanguratxo ere bai. Kostiente izan behar du, ez dut topatzen, Josu, igual etxan. Arkatu, normalmente mikrofonoa egitatzen. Esaten nahi nintzen, aktiboa izan behar du, arkatu, eta aktiboa izate hortan, beak ulertu behar du zein dan bere lekua, eta beak ikasi behar dula. Guk indezakegu erakutsi, baina beak ikasi behar du. Eta bigarren zati hori gabe, ez da posible prozesu, ezta? Orduan horrek zeskatzen, ikaslean partetik ere konpromiso bat, hau da, guk jarriko dugu ibilbide bat. Guk diseinatzea, irakasle taldeak diseinatzea ibilbide bat, ikasleak ikasteko. Baina ibilbide hori egitea, eta ibilbide hortan martxan jartzea, bere konpromisoa. Eta berak konpromiso hori hartzen ez da du, gure asko komplikatzen zaigulana, askotan konpromatuko zenuten ez. Bai? Claro, behin beak konpromiso hori hartu dula, guri zeskate ibilbidea daukagu, ikaslea daukagu, baina lagundu inbartzaio, bide laguntza. Eta hor gure lana oso garrantzitsua da. Bai, ikasleak eko behar ditu erreferenteak, eta baduka irakasle talde bat erreferenteak. Irakasle talde horren zeregin nagusina da, ikasle horri laguntzea, diseinatu duten ibilbide hortan aurrea egiten. Eta laguntza hori behar du ikasteko, ikasle batzuk beharko gehiago, beste batzuk gutxigo, batzuk beharko mota bateko bide laguntza bat, beste batzuk beste mota batekoa, baina denek behar dute bide laguntza. Bai, orduan askotan esateana, eta zina, que se busquen la vida, ez que se busquen la vida, guk lagundu behar diegu bide hori egiten, ez ditugu bakarrik uste. Bai? Eta gero horrek daukana da, atzetik ebaluazio formatiboaren ikuspegi bat hau da. Ikasleak ikaste ibilbide bat egin du, ezta? Bea konprometitzen da ibilbide horrekin. Guk tarteka esan behar diogu, nola dioguan ibilbide hortan. Eta ibilbide hortan ikasten nahi da modu esanguratsu baten. Gero, lortzen ditu gaitasun horiek erabilia izateko beste testuinguru batzutan eta beste esparru batzutan. Bai, orduan ikusten dezen zela, holako zehara, ez da, zirkulo gara. Ebaluazio formatibo hortatik lortuko du nondazkan hobetzeko gauza. Eta orduan beak aktibatu beharko du hobetzeko gauza horietan. Eta horrekiko konpromiso batzuk hartu behar ditu, eta hor lagundu hori, eta hor sotan. Aurre, bai da denbora guztien, baina hori ikaskuntzan jarrita eta ezain bestu irakaskuntzan. Baita horrek ez duzena irakaskuntzan gogoztan. Baina gure ardatzan da ikaslearen ibilbide. Bai? Elkarlana, kolaboratibo, beste ardatz garrantzitsu bat. Ikustezu hor, elkarlana barruan, elementu ezberdina duena ez da, da kohesioa, da ikaskuntza komunitatea, da helburua mankomunak edukitzea. Claro, gure ikuspegitik, edo eta ereduaren ikuspegitik oso garrantzia kolaboratiboa, ze ereduaren printzipiotakoa da, elkarren gandik eta elkarrekin ikaste deula, ez da, hemen ustuten jarripen. Elkarrekin eta elkarren gandik ikaste deula. Gure ikaslean, ikastetxeko esparrutik edo ikaskuntza esparrutik lan mundura edo gizartera joteanean, ez dira ongo isolatuta. Barko lana, beste batzukin. Eta bere lanian aurre egiteko izango beste batzun beharra. Eta beste batzuk izango bere beharra. Baina ez zaio pasako bakarrik lanian. Pasako zaio gizarteko edozein esparrutan, familian, ez orduan. Gure testu inguruetan eta testu inguruetan oso garrantzitsua da interdependentzia hori entrenatzea. Eta beraiek kostientzia hartzean elkarrekin hobeto ikastela. Batzutan mantxogo, egia, baina urrutigo joango dira. Batek besteengandik ikasi dezakela eta batzuk bestei laguntzen egula aurrea egiten. Eta modu
individualista baten, ez dela iritsiko, ez pertsonak eta ez gizarte bezala, aurrea gona hartzeko, ez dola inbeste aurreatuko. Aurreatu ez termino ekonomiko baten, baizik eta hazi, hazi pertsona bezala edo gizarte bezala ez gana hainbeste haziko. Bai, orduan, eta testu inguruan saiatzen gana hori, esperientzia hori bizi dezaten modu kostiente baten. Eta konturatu daitezen, batzuk bestetatik ikasten deula, eta batzuk besteen eragina daukagula batzuk besteengan, eta elkarrekin lan horrek eragin positibo daukala denentzat. Eta ez dugu aplikatzen elkarlan hau bakarrik ikasleetan. Ze hori ere askotan, ikaslekin hitz egiten beraiek esaten dute, bai, guri eskatzen duzu elkarlana, baina gero irakasleek ez duten. Eta testu inguruan planteamentua da, irakasleek ere elkarlanean, eta irakasleek ere onartzea, elkarrekin lan hain da, hobetu nuen, ikaslei eskainiko dion ikaskuntza esperientzia, hobea izango dela, elkarrekin lan egiten badun. Eta ez bakarrik irakasle aldean, ikastetxe barruan eta ikastetxeen artean. Ondo, saretzen lan hori, gure testu inguru hontan, edo aurrera ematen saiatzen egin testu inguru hontan da, oinarrizko elementua. Horrek zeskatzeu? Irakasle taldeak estrategia bat beharko dula, hori garatzeko ikasleekin. Hau da, ikasle asko ez dute eukiko esperientzia elkarren ikastearena. Ez dira kostiente izango beraiek iteguena, edo beraiek hartzituzten erabakiak parekoan ze impacto daukat. Edo ez da kostiente izango parekoak egiten duenak berangan ze impacto daukat. Ez da, guk euki behar dugu estrategia bat, elkarlan hori nola garatuko dugu. Eta elkarlana tresna bezala ulertuta. Gero beste gauza bada, irakasle taldeak erabakitzen badu, gaitasun bezala ere nahi dula, zeharkako gaitasun bezala landu nahi dula, baina honi hemen nahi nezitzen tresna bezala da. Nola erabiliko dugu elkarlana ikasleak beraien ikaskuntza prozesua optimizatzeko. Hortaz zainen. Gero beste gauza da, hainbat lanbidetan taldian lana egitea oso importantea dela, beti taldian lan egitea tokatuko zailako, eta gaitasun bezala garatu nahi dugu. Hoi kontu bada. Baina oantxe ez nahi zortazen. Oantxe nahi zena da, elkarlana nola erabiliko den ikasleak urrutira horretuzteko. Urrutira osan ere, gehiago azteko, gehiago ikasteko, hobeto ikasteko. Batzuk besteetatik nola ikaseko, irakasle taldeak estrategia bat behar dugotako, zehazeratik ezakiteko. Eta estrategia hortan sartuko ja, hor erdin dauden elementu biek, pentsatu behar dugu, nola lortuko dugu beraiek pertenentzia komunidade sensazio bat ezitzea, ezta? Edo nola lortuko dugu kohesio hori lantzea, konfiantza hori lantzea, ez da erresa. Batzuk besteetatik ikasteko adibidez feedbacken amar diogu elkarri, eta konfiantza bat espalimaka hori mugatuten, edo helburu komunean nola jarriko. Hori elkarlanan gehiago. Eta beste alde batetik ditugu erronka. Hirugarren elementu esan den ikaskuntza, kolaboratiboa edo elkarlana, eta erronka. Eta erronkak seguruna, gehienek lotuko duzue kurpilarekin, bere momentuan diseinatu zen 11 pausutako kurpilarekin. Batzuk kurpil hori egokitu induzue, adibidez, oinarrizko mailatan lan egitezuen irakasle asko, egokitu duzue, oinarrizko mailako ikasleentzako 11 pauso luze itezaielako. Orduan, naiz zuek burun irakasle taldeak prozesu hau eduki, ikaslei igual aurkezte dizue 6 pausotan, edo 5 pausotan, naiz gero barrun ite zuen jarduerak 11 hauei begira daude. Hori ja egokitu daiteke. Baina zer da hau 11 pauso hauen atzetik. Badao leheno hasieran talentuaren diapositiban ikusi dugun prozesu hori. Nik erronka bat detektatu behar dut, edo jakin behar dut zein erronka, edo ebatzen egiten arazoa, edo aurre nahi dioten egoera, DBH-en eta situaziones de aprendizaje, ditzei azkenean hitza da aldatzen dara, baina atzetik da ona berdina da, testu inguru konkretu baten, nik zerri aurre nahi diot, zerri eutxi nahi diot hori aldatzeko, edo soluzio bego bat emateko, Orduan, hortik hasi, eta, egongo dia gauza batzuk jabadak ezkitenak, eta egoera hontan berrera ditzakitenak, beste batzuk berriak ikasi bat ditutena, ikasi beten guzti horrekin sormen prozesu bat egoa, ze alternatiba okurritzen zaizkit.
ze aukera ezberdin jarriko ditut mahai gainean. Eta baloratu emarko ditut, erabaki emarko dut, gauzatu emarko ditut, ebalakatu emarko ditut, eta hor dago prozesua. Orduan, eta ereduan prozesu hori garrantzitsua da? Bai, garrantzitsua da. Zergatik, prozesu horren atzetik, leheno aipatu ditugun zeharkako gaitasunak daudelako jakintza tekniko ezagatu. Bai, zuk erabaki behar dezunean, zer erronkari aurre ite jozun edo nola ingo jozun aurre, muga batzuk jartizkezunean, alternatiba batzuk ez diate balio, nire balioekin ez faztelako bat. Edo erabaki batzuk hartu dituzu, ze baliabide erabiliko ditut, zeintzuk ez dituten erabiliko, ze aukera da hobea, bestea baino zergatik da hobea, ze parametro jarriko ditut baloratzeko aukera bat hobea da, ez bakarrikan jarriko ditut ekonomikoak adibidez, edo beste batzuk kontutan hartuko ditut, ezta? Edo aukerak sortu behar ditutenean, nire sormena aktibatu behar, gaitasun horiek aktibatu ditut, ez da berdina nik sortu aukerak, edo nahi ematen maizkiatei aukerak egin da. Orduan, kurpionen atzetik dagoena da, zeharkako gaitasun horiek lantzeko diseinatuta dagoela. Daudelako momentuak, komunikazioa behar dutena beste ikaskidekin, edo beste batzun aurrien komunikatu behar dutelako, edo taldian lanen behar dutelako, eta bakoitzak ditulako zeregin batzuk, eta gero guzti hori enpastateko eta kuadratzeko gain izan behar dutelako, dana. Baina kurpionek testuinguru sortzeak emateigu zeharkako gaitasunak lantzeko aukera. Orduan, tresna potentea da, zentzu hortan. Baina diseinuan hasieratik kontutan lotu behar. Tresna da, hori importantea da, helburua ez da erronkak egiteagatik. Baizik eta erronkak ditugu tresna bezala gaitasun batzuk lortzeko. Egia da, gure proposamena dela, erronkak ez zitia urtean bat hori, ze horrek ez daka inpaktu handirik, hau da, helburu bat bada, esan egun prozedura hori beraiek barneratzea, eta errepikatzez barneratzea, orduan kursuan zehar, emaitugu behin baino gehiago erronkak, hasieran beharko gidatzea guk prozesori eta pixkanaka barneratuko guen. Eta egia da prozesuak ez duela berdin funtzionatzen, oinarrizko mailan, erdi mailan, edo goi mailan. Baina helburua bada dinamika hori beraiek barneratzea. Eta barneratzeko errepikatu nagatzen. Orduan, erronka bat iruilekoan bi aste irautituna, gaizki dao, ez, hasiera da. Guk ere irakasle entrenatu behar testu egunotan. Baina helburu da, alik eta denbora gehiena pasatzea ikasleek erronketan nahi. Eta alik eta gehienetan prozesu hau errepikatzea, alde batetik zeharkako gaitasunei entrenatzeko aukera emateko, behin bakarrik lantze bade, ezin dute garatu. Ez da evoluzio posible, behin bakarrik lantzean, eta bestalde batetik prozesua bea barneratzen. Orduan, esan duten bezala, tresna bada, eta tresna horren atzetik dagoena da, ikaslearen talentuaren garapena. Eta talentuaren atzetik dagoena da, zeharkako gaitasuna, balioak eta gaitasun tekniko. Eta horiek hirurak dira jokoan jartzetugunak erronken bitar. Gaitasun horietan edo balioetan, erronkeak pasa ala, erronkak egin ala, evoluzio bat ematen jungoa. Eta erronka berriak iritsiko dira, eta erronka berriak erabiliko ditugu, beste gaitasun batzuk eta beste balio batzuk lantzen joteko. Eta berriro erronka zerronka jungo gara evoluzionatzen eta aurreatzen. Orduan, ustezkoa da hemen, zuetako askok esan duzu esperientzia badezuela eta ereduan, ustezkoa da normalian hasierako erronka, izatea mugatugoak, txikigoak, gaitasun gutxigo jokoan jarrita, normalian gainertzi izaten gaitasun potoloa, eta geroz eta zikloa aurrera jun, orduan eta erronkak dira potologoak, intermodularragoak, gaitasun gehiago jokoan jartzetuztena, normalian gainean gaitasunen garapen maila potologokoak ez, bezki esaten nahi beste ulertu eta identifikatu, eta tarea txikikin, bezik eta ere izatea, maila kognitibo altugoko gaitasunak, ez da? Arazoak ebatzi, aplikatu zerbait, fabrikatu zerbait, diseinatu, izatea beste maila bateko erron. Orduan, gara esan den, behar deula ikaskuntza, behar deula elkarlana, eta behar ditugula erronka. Eta hiru horiek, elkarrekin, izango diala nolabait testu ingurua aldatuko dutenak. Ez da, karo, bere hortan aldatzeu, ez. Zan nahi etena da.
erronka horiek benetan erronka izateko eta benetan gu bilatzen den inpaktu hori eukitzeko, euki behar dituzte azpitik oinarri batzuk, ez da, fijatzeu alimazateneno, ereduaren infografia hortan, erdin dago, orain aipatutugun 3 elementu horiek, ez da olako borobil baten daude, baina gero azpitik badaude beste 4 zutabe, nola bat esatea. Vale, eta 4 zutabe horiek ezinbestekoak dira testuinguru honek funtzionatzeko, erronketan oinarritutako testuinguru honek funtzionatzeko. Vale, orduan, baina ikusko ditugu zeintzuk dian 4 oinarri. 4 oinarri zein dira, bat, irakasle taldean. Irakasle eta testuinguru honek aukera ematen du, aukera eta kasik esango nuke behartu ite gaitu, irakasle taldeak talde bezala lan egiteko. Osea, ez du bakoitzak beti egiten. Erronka horiek esan badute, errealitatetik aliketak hartu. Eta badakigu errealitatea ez dela modularra. Orduan, modularra ez baldin bada, intermodularra baldin bada, eta modulo bakoitzean atzetik irakasle bat baino gehiago baldin badaude, modulo horien atzetik irakasle bat baino gehiago baldin badaude, derrigorrez taldean eman. Eta hemen, zaintasuna, kostu egiten guri ere, taldean lan egitea ikasle egitela. Vale, baina eskatzegu talde lan bat eta ikuspegi partekatu bat, eta helburu amankomun bat. Normalian helburu izango gure ikasleak aurrea egitea, Normalian helburu hori nahiko garrantzitsua. Baina ulertu behar du aurrea egitea hori denek berdin ulertu behar du. Zer da ikasle batek aurrea egitea. Hortan adosen egon baten. Bestela irakasle bakoitza airagiratzen leko diferente. Bai, orduan irakasle taldeak talde bezala lan egitea eskatzegu ere hori. Vale, eta orduan horrek baditu bere ondoriak, honeako eta txarreako, baina hemen ere ikasi behar dugu, irakasleak ere sinistu behar dugu, elkarrekin helburuak hobeto lortzeko. Eta elkarren handik asko dakaula ikasteko. Zer behar dugu, ikuspegi intermodular bat, hau da, errealitatean gertatzen dena. Nik oso ziklo gutxi ez dautzeitut, edo esango nuke ez da bat, ez dutela zautzen, nun bere moduloan elkarren artean eraginik ez daukaten. Bai, orduan guk ikaslei aurkeztizkigunak dira modulo arteko erronkak nola baita esateko, errealitatean, beraien lan mundu errealean, ez da, beraien lanbidean, topatuko dituzten egoera. Eta egoera izango dira intermodularrak segun. Horrek esan nahi du erronka guztitan modulo guztiko marutela bai o bai, ez. Oidatzuek egin behar dezuen hausnarketa bat. Zerk daukan zentzua eta zerk ez. Zuen ziklo hartu eta esan ze modulo daude lotuta zeinekin. Edo ze modulo zati dagoen lotuta beste ez dakitzen moduloko beste zati bat. Eta hortik ingo duzue egoeren planteamentua, erronken planteamentua. Baina ikuspegi intermodular batetik. Bakoitzak ezin du bakarrik bere modulua integrila ero. Orduan, galduite, eskaberaztasun pila bat galtzet, ez baiatzen nire modula, beste modulo batzukin nola relazionatzen, eta hori errealitatean lan munduan nola gertatzen da, gauza pila bat galtzen egin. Bai, orduan, behar dugu ikuspegi intermodular bat. Bale, bi gauzaia, irakasle taldeak ikuspegi intermodular. Bi horiekin ze lortzen den, ziklo ikuspegi bat. Hau bai dela oso garrantzitsua ikaslentzako. Guk irakasleek oso barneratuta dakau modulo bat, beste bat, eta modulo bakoitzak ze irakasle. Ikaslei berdin. Ikaslei lortu nahi dutena da, beraien zikloko titulazioa. Eta, espero dezagun, kasu gehienetan, titulazio horren atzetik dauden ikaskuntzak. Ez dutela titula bakarri nahi, ez eta ikasi nahi dute. Horren atzetik dagoen lanbide hori ikasi nahi dute. Bai, orduan, guk irakasle taldeok, behiatu behar dugu, ziklo ikuspegi batetik. Nola diseinatu nahi den zikloa. Talde bezala. Gero bakoitzak, modulo bakoitzak ingoio bere ekarpena, eta irakasle bakoitzak ingoio bere ekarpena. Baina, ziklo bezala noa eraman nahi ditugu ikasle. Zikloa bukatzeako ze lortu behar dute ikasle. Ze gaitasun lortu behituzte zikloa bukatzeako. Hori da beraiek garbitu behar dutena. Eta guk irakasle talde bezala garbitu behar duen. Orduan, hortako behar den, irakasle taldeak talde bezala lan egitea, eta bakoitzak ez beria ibeidatzea, baizik eta nolabait ikuspegi intermodular hortatik lan egitea. Bai? Jarraitu ingo bete, bainatek ez zer diten bitartean, ni jarraitu ingo bete. Bai, bestalde batetik, ze gehiago behar den testu inguru hori, beste esan deun eta testu inguru hori sortzeko. Bueno, pues behar deu, ebaluazioari begiratzeko modu diferente bat. Vale, eta modu hori da,
ebaluazioa ez egotea hain zentratua edo hain mugatua kalifikaziora, baizik eta gaitasunak lortzea edo ikaskuntzara, ez? Hau da, ikasi duen edo ez duen ikasi, ez hainbeste ze nota ateran. Vale, jarri behar dula, badakitela jarri behar dula, kurso bukaera, primera final, segunda final, moduloka eta nota borobil batetik 10. Hoi indi beharko den, baina gure prozesuak ezin du hortan oinarritu. Gure prozesuak oinarritu behar du ikaslearen evoluzio hortan, ikaslearen ikaskuntza hortan, ikaslearen bide laguntza hortan. Hortarako badaude galdera batzuk ikaslea guk garbi eduki behar ditugunak eta ikasleek garbi eduki behar dituztenak, ez alde batetik. Ze ikasi behar du ikasleak edo ikasle baten lekun jartzea baina, ze ikasi behar du. Zer da ikasi behar dutena. Eta nola ikasiko. Eta guk hori garbi adierazi behar dugu biraini. Eta berriro hain naiz, irakasle talde bezala, ez bakoitza bere moduan. Zuk ziklo hontan ze ikasiko zu. Eta nola ikasiko zu, ze eskainiko izugu, ze ibilbide eskainiko izugu, hori ikasteko. Eta ikustezu justu irudian, olako ibilbide bat, ez da? Zertaratu gaude ben, eta zer gauza ikasteko, eta hainbat gauza ikasteko. Eta nola ikasiko zugu behitu, guk ibilbideo proposatu zu. Eta hortik behin ikasleak konprometitzea ibilbide horrekin, eta bere ibilbide egiten azteala, dibujan jarri den bezala, bere pausoak ematen azten jote dana, tarteka behar jumarko dituzte. Ikasi behar duen ondatik, zer ikasi, eta zer estetik ikasi. Eta nola ikasi, zer funtzionatu, eta zer kestik funtzionatu. Eta hor sartuko dira jokuan ja, hainbat elementu dela guain hemen artistizotenak, ezta? Alde batetik ikaslei lortu behar dutena, lortu beharko luketena, ikasi behar dutena mai gainean jarri behar dio, baina bestetik bide laguntza jarri behar dio mai gainean. Eta bide laguntza hortan, eskainiko izteo, hausnarketako momentuak eta feedbackiko momentuak. Egia da, hausnarketa hitza hola entzun da, potoloa ikustea da, ezta? Hausnarketa, nate horretza marduena, ez dakitze barne begira da. Askotan gauza sinplean dira, da, beraiek kostiente izateko, iten nahi dian ibilbideak. Eta askotan, bidez oinarrizko mailan askotan dira, 2-3 galdera gidatu guk emandako 3 galdera. Zesatu behi zer ikasi dut, igual galditek. Eta igual galdera, hau ikasitu, bai ez, hau ikasitu, bai ez, hau ikasitu, bai ez. Eta ikasi gezun hori ikasteko zer lagun ditu. Eta ikasi ez dezun hori, zergatik ez dezu ikasi. Igual horrekin nahikoa. Gero egokitu behar da, gure ikasleen profila, gure ikasleen adina, beraien ibilbidea, baina momentu horiek eskaini artiztia. Eta gero eskaini artiztia momentua, nun feedback bat euki dezakegun, eta feedbacka eman. Eta esplikatzen izan, ez da guk esan bakarrik, behaiek ebai. Nola ikusi dian beraiek ibilbide hortan, eta ze ikusi den, zeratu daztan hortako, ze evidentzia ez daun hortako. Ebaluazioko testimonu hori sortu behar, nota zanatago. Notak egon behar du lagukaran bakitela, ez zaitela azte. Baina ikasle batik benetan aurre egiten lagunduko eguna ez da nota. Da, garbi ukitzia ze ikasi behar du, eta garbi ukitzia ibilbidea zein izango da, eta ibilbide hortan gure laguntza jasotzea. Horren lagunduko dira aurre egiten. Eta testuinguru hori sortu indago. Irakasle taldeak testuinguru hori sortu indago. Hori gure lana, ebaluazio estrategia hori sortzea, ikaskuntza estrategia hori sortzea gure lana. Eta gero, azkeneko elementua ze gehiago behar du testuinguru honek funtzionatzeko, malgutasuna. Eta hori, batzuk esan dezue, gehienek esan dezue, hasita zaudetela eta ereduarekin lanean, ez da, inkluso batzuk seguruna urte batzuk damak ez dizue, eta hori esperimentatuko zen duten malgutasuna behar da. Antolaketa malgutasuna behar. Bai ordutegien aldeetik, bai instalazioen aldeetik, bai lantaldeen aldeetik, guk kursoaseran lantalde batzuk ditugu, igual lantalde horiek moldatu behar kursuan zehar arrazoi ezberdinengatik, ordutegi batzuk ditugu, baina momentu batzutan ordutegi horiek ez datoz bat gure ikasleen ikaskuntza prozesuakin eta gure artean moldatu ditugu aldaketakin ikasle horiek hobetaten dituko, edo gelak ezin dugun antolatuta, maiak, jarkonez egoera mugako baten, maiak danak arbel bakarra ibida eta aldurra ipeatuta. Ez atorniatuta, horrek ez dugu funtzionatuko. Guk taldeka lanitean egoin bada, elkarren gandik ikasteko, gelako funtzionamentuak fisikoki ere beste bat izan behar du, beste zirkulazio bateko aukera eman behar dugu.
eta aukera eman behar digu, batzutan sortzeko testuinguruan nun ikasleak komunikazioa prestatu dute, eta batzutan nun ikertu inbar dute, eta beste batzutan kapestara gozatzen. Baina, malgutasuna ere bada klabe potoloa, bai? Orduan, naiz hasierako zeara, hasierako diapositibara, hau, hemen, ez da, muina non da berdin, non da erronketan, oinarritutako elkarlaneko ikaskuntza, 3 elementu horiek dira oinarri. Eta horiek izango dira gure tresna, ez? Erronka kolaboratibo horiek izango dira gure tresna. Baina horiek funtzionatzeko ezinbestekoak izango dira beste 4 elementu horiek. Bestela, edukiko inpaktua, inpaktotxo bat edukiko, baina ez gugu nahi duna. Ez dute edukiko, zeharkako gaitasunek ez dute edukiko gugu nahi duen inpaktua, ze pentsa, Guazen pentsatzea zeharkako gaitasunetan. Irakasle bakoitzak, adibidez, jo dezagun autonomia aukeratu dela, bale? Eta ez da hori ziklo ikuspegi bat autonomia, hau da, irakasle bakoitzak autonomia ditzea beha iruditzen zaio. Bai, eta bakoitzak seguruna definituko da autonomia modu diferente batean. Irakasle bakoitzak autonomia pentsatzen dian, gauza ezberdin bat bali maukagurun, ikasleari emango izkion pistak, bakoitzak diferenteak emango izkion. Edo autonomiaren estandarra ez bali makauleku berdina, irakasle bakoitzak emango izkion pista diferenteak. Arron, ikasleak zer ringo jo kaso. Ez da ikuspegi bakar bat. Asko zerrexago galdukoa ikasleak. Eta normalian gertatzena, denotitu dugu bezala, zer ringo jo kaso komen izan ginen. Horren pixkat, horretik insistitze dugu, erronken testuinguru batek, edo erronketan oinarritzen den testuinguru batek funtzionatzeko, horren azpitik, nolabait esategatik, enbarrutela zutabe batzuk ondo jarritan. Irakasle taldearen elkarlana, ikuspegi interdunara edo ziklo ikuspegi bat, ebaluazioa ulertzeko beste moduak, eta malgutasuna. Betiko ordutegi karratu horrek funtzionatzea zailagoa. Bai? Matemateko nean jo bauka galdera bat, lasai galdetu, Lehen Miguel Ángel egin digu galdera bat. Esan dugu, txe desbentasun dago, bai txatian daukago. Bale, bota baina. Esaten digu, ea zer desbentasun dagoen, hamaika pauso hauek erreminta bezala edo helburu bezala erabiltzean produktu baten garapenean. Bale, ulertze tonta zaiala, ez da? Bale, okerrezpana onta zain. Bale, ordu, zer desberdintasun da? Erronka baldin bada helburua, edo erronka baldin bada tresna. Bale. Guk erronka helburua egiten bihurtzen baldin bada, gure helburua izangoa erronkak sortu. Eta sortuko ditugu, erronka politak. Eta geroz eta erronka gehiago, orduan lasaiago gongo da, eta gaina ikaslei gustatu bali mazizkie, ondo. Zer gertatu daiteke, erronka horiek ez edotea lotuta helburuarekin, eta helburua esan dudala gaitasunak garatzea. Bai, orduan, adibide bat jarriko, abarronekin garbi gobertu. Pentsa dezagun guk erronka bezala jarri deula ikasle bati hau itean, bale? Xago hau itean, eta ikasleari esan dugu. Helburua da hau itean. Hau xe. Bai? Eta bukatzen dian, geroz eta honen antzeko goa izan egin duna, orduan nota behar jarko dugu, printzipioz. Bai? Eta hori da erronka helburu bezala jartzen. Bale? Nik jartu baldin bat erronka tresna bezala, eta helburua baldin bada gaitasuna, nik ikaslari esango diete. Helburua, erronka honen helburua da zu, bi gauza ikastean. Mekanizazioa eta diseinua, simple jarriko ez dakit asko gauza hori. Mekanizazioa eta diseinu. Eta, nik erronka bezala zer, eta inbar dezu, elementu bat, funtzio hauek betetzituna, balioduna, klikatzeko ordenagailuan eta mugitu daitekena, eta ez dakit. Hori diseinatu barretatzen. Bai? Eta igual ikasleak hau egin berrian, egingo du hau. Baina funtzio berdina betetze du, eta bi gauzak egiteko gaitasun berdinak garatu. Baina forma bat hori eman dio, eta beste eman dio forma, beste batek eman dio forma hon. Nere galdera bi hauek bukatzen ikusten dien izangoa. Ez da izango
hau diseinua dipitzen dut edo hau, baizik eta ikaskuntza lortu dira, hau da, guk esan genuen erronka hau, zala, bi gauza lortzeko, fabrikazioa eta diseinu. Diseinatzen ikasizu, fabrikatzen ikasizu. Hori da ez da berasuna. Bai, orduan, zer gertatzen zaigu gure erronkatan askotan? Jarrita daukagula erronkaren hasieran. Erronka hontan, gaitasun hauek edo erreatan lan aitezuenak, ikaskuntza maitzetan lan aitezuenak, ikaskuntza maitzak. Ikaskuntza maitza hauek lortzeko. Bai? Gero, jutega evaluazioa, eta evaluazioa da. La presentación, un 5. El producto, un 8. La defensa, un no sé cuánto. Eta lotuta. Osea, guk esan baldin badeo, erronka badala, lau gauza ikasteko, bukaeran baloratu behar duna da, lau gauzaiek ikasi dituzten edo ez. Zertan oinarrituko gehan? Evidentziaetan, aurkezpenean, entregatu duten memorian, defensan, produktuan, ibilbidean zer egin dituzten beste ez dakiz ematen iketetan. Baina baloratu behar dena da, ikasi duen ez duen ikasi, ez produktua egin duen edo ez. Askotan gertatzen gu, produktua ez dute bukatu, baina ikasi behar duten ikasi dute, eta beste batutan alderantzen. Horrek ez du esan nahi, enekin ez dut esan nahi, produktua inoiz ondo egon behar ez duenik ez, ziklo batzutan, produktua inda egon behar du, baina horrek dauzka bere momentuak, igual hasieratik ez da behar produktua ondo egon, beste ikaskuntza batzuk dira. Miguel Ángel ez dakit horrekin erantzun da behatzean, edo beste kezkaren badaukazun. Behiratze txatan, Zuzatek zer txatu, pentsatu nahi dut, horrekin erantzun da gatzela. Bestela idatzi txatian, bale, Miguel Ángel, edo ireki mikrofonoa eta esan. Bai? Beste galderan bat, norbaitek honekin, lasai bota, Hortako da saio. A ber, beste... Vale, eskatuko izuet sartzea berriro mentimeterrea. Berriro sartze batzate mentimeterrea, ze beste galdera bat botako, Vale. Dauzkazue hor esaldi, operogeitari pertsona zarete, dauzkazue hor esaldi batzuk. Eta nahi bet esaldi horiek baloratzea. Ezkerretik eskubita, ezkerreta izango litzateke ez nago ados, eta eskubita erabat ados. Bai? Orduan, etatzi metodologia bat da. Esaldi horrekin ez nago ados, pues, jartzen dut ezkerreta barkatu. Erabat ados, pues, markatzen dut eskubita. Denbora pixkat utziko eta asko zaudetela. Hogeita bost, berrogeita hamabostetik, pixkaren utziko bazaren. Hamaika. Bueno, jarriko ditut ja emaitzak, Norbaitek gehitzen bada, jarriko ditut. Vale, bueno, hau da holako media bat. Vale, gero deskubrituko dugu, nola
esaldi hauek zenbateaino ian edo bai? Bueno, hortxe, denok ikusten. Vale, metodologia bat da, bostetik, 2,5, profilan hitzei erantzuteko aukerak zabaltzen dizkigu 4, erronkak egitea 3, helburua ikasleen perfil profesionala garatzea, eta hori ia 5, eta ziren oinarrien irakasle taldea dago, 3,5. Vale, gero jarretiko da. Erraterako nahi. Orduan, hola lan egitea, ze aukera ematizkigu edo guk ze aukera ikusten dizkigu. Bueno, alde batetik, ikasleen gaitasun profesionala edo beraien profesionaltasun horren barruan garapen osoago bat egiteko aukera emateko, ez? Iritsi zaigu zeharkako gaitasuna lantzeko aukera jartzia mahai gainean, entrenatzeko aukera jartzia mahai gainean, erronka ezberdinen bitartez, horrek aukera emateula teknikotatik, gaitasun teknikotatik edo jakintza teknikotatik haratago joateko. Eta aukera bada, ze azkenean, pentsatzen zuen esperientziaren izango dela, gurea bezena, baina ikasleak deitzei zuenean enpresetatik, ikasle bat behar dutela, normalean ez dizut esaten, ni administratibokoan ez esaten, behar deu, kontabilitatean 10 bat atera duen ikasle bat. Normalean esaten dute, behar deu ikasle jator bat. Eta alumna, maja, hona altxako mokuna. Ja, klaro. Eta horren atzetik zer da? Normalian horren atzetik zeharkako gaitasun da. Eta zeharkako gaitasun horiek entrenatu behar ditu. Lehengo, oain dala lagun pare bat, Arabako ikastetxe batea junginean, eta bereiek esatzen duten, behaldu ditugu, lehenengo meneko 3 astetako dual esperientzia hortara, eta ikasle batzuk, jakintzak badituzte, baina ez zekiten nola aurrein hainbat egoere, ez zekiten kasu honetan alkateak enitzen bakuten. Eta kostaite zitan, alkateak enitzeitia, edo bilatu bat dituzte, beraien errintza duen baliabide ezberdinak funtzio konkretu bat etzetzen zutenak. Nola detu, eta zerrin, eta nola, iniziatiba hori kasu hortan, entrenatu diteke erronken bitartez, testuinguru hori jartzen diogulako entrenatzen. Piskat, gaitasun teknikoak entrenatzetik haratago da. Eta hortan garrantziozke dauka, ze erronka mota, ze testuinguru mota diseinatzen dugun irakasle. Bai? Beste alde batetik, ze aukera emateigu, profil diferentetako ikasleetara iristeko. Eredu asko ze malgua da, eta malgutasun horrek aukera emateigu behar gehiago daukanai gehiago atenditzeko, eta behar gutxigo daukanai gutxigo atenditzeko, ze denek ezakate behar berdin. Eta talde txikitan lan egite duenez, eta kasu batzutan, momentu batzutan, manakalanian nahi denez, aukera emateigu hurbiltzeko eta pixka taldea honditik ihes egiteko. Orduan, alde hortatik jugo bagina diseinu unibertsalera, ez da? Etazi ereduak asko ze aukera gehiago emateitu ikaskuntzaren prozesuaren diseinua unibertsalizatzeko, nolabait esan badaiteke, beste eredu batzu baino. Ze aukerak emateitu ikasleak testuinguru diferentetan mugitzeko, eta batzutan pandean lan emeu, eta osatzutan banak emeu, eta osatzutan hori bakoitzen segun ze egokitze zaio, ikaskuntza prozesura egokitzeko aukera gehiago ematizki. Perfil diferentei, aukera gehiago ematizki. Eta horrek ez du esan nahi, hau barita magiko badanakin, eta edozen ikasle perfiekin funtzionatuko honekin. Leheno, funtzionatzen bezala, ikaskuntza, oazen jartzea, oain dela 20 urtekoak, magistrala oazala, ez da irakaskuntzan zentratu eta zain beste ikaskuntzan, ez zuen funtzionatzen ikasle guztiekin. Eta honek ere ikasle guztiei segurun ez dien antzungo. Baina rangoa handitu. Beste alde batetik, ematigo aukera, dualeko esperientzia eta zaratago enpresa eta enpresa mundua txertatzeko ikaskuntza prozesuan. Gaitasunak diseinatzerakoan, enpresekin diseinatzen dugunako. Erronkak pentsatzenakoan, enpresekin hitzik dugunako ikusteko, benaien erronka mota zen izan daitezken. Edo enpresa bat etortzen dalako, enpresa bateko norbait etortzen dalako, erronka hori aurkeztea, edo jutealako enpresara testuinguru hori ezagutzean, zen egiten bateu,
ikaskuntza prozesuko momentu ezberdinetan enpresako errealitate hori bistaratzeko aukera. Eta garrantzitsuenetako bat aukera emateulako elkarrekin ikasteko. Bai ikaslek eta bai irakasleek. Eta elkarren artean, ikaslek irakasleekin, talde batzuk. Orduan, hor sortzen dian elkarrizketarako aukera. Sortzen dian gatazkak. Gatazka horiek ebazteko aukera. Eta gu nola lagundu izan egun, gatazka baten aurrean, zein dan bide osasuntsu bat, eta jasangarri bat gatazka horiek ebazteko, eta zeintzuk ez. Osa, regulazio emozionalak, sortzen dira asko zegoera anitzagoa, eta horrek iteuna da, ikaslei ikasteko aukera, eta batzuk bestetak ikasteko aukera, zabaldu, eta beraien gaitasun profesionala handitu, beraien talentua garatu. Eta beste aukera pile bat bururatuko zaizkizu ez segun nazu, baina guri hauek garrantzitsuak egitu zeztu, pistarat. Eta azkenik, gero zuen galdeketa pasako gara, azkenik, pixkat, ikastetxetan ditugun eta mitoak, ez da, igual zuen ikastetxetan daude, eta igual ez, Eta ez badaude, oso no. Baina badaude mito batzuk hor daudenak, azkenean badakizue, izten danean zerbait berria, bakoitza juten da, irakurketa batzuk egiten bere testuingurura egokitzeko. Eta egokitze hortan, mito batzuk sortzen azkenean. Eta askotan mito horiek, hor daude, ez egia, baina funtzionatzeko egia izango baina zen. Bai? Orduan hor jarri ditugu batzuk, gehiena entzuten ditugunak ikastetxetan, ez? Etazi metodologia bat dela. Etazi ez da metodologia bat, etazi da ikaskuntza testuinguru bat. Eta testuinguru hortan, metodologia ezberdinek dute parte esanen. Klase magistralak posible dira etazi testuinguru baten, bai, dagokionean, ez beti. Beti ez da metodologia egokina, baina posible da, bai. Simulazio bat posible da etazi testuinguru baten, bai. Posible da, kasuen ebaztena eta testuinguru baten, bai. Posible da analisi metodoa erabiltzea, bai. Metodologia ezberdinak erabiltzea testuinguru berdinean barrun. Segunda zer lortu nahi du. Metodologiak erabiltzen ditugu, helburuaren aran. Bai. Beste bat, etazi erronkak egitea da? Bai, baina ez da bakarrik erronkak egitea. Ukite baitugu erronkak. Eta jarritzean badu beti bezala funtzionatzen, beste goza guztik. Lehen esan dugu, erronkak egiteko oinarrian beste elementu batzuk ematen. Elementu horiek ez badago. Erronkak egite baitugu, baina irakasle taldea ez badago. Bakoitza bere moduloi begira dago. Ebaluazioa eta kalifikazioa bakarrik egiten. Ez duguko, hori ez da ipatzen dugu. Ez da zitestu inguruan. Erronkak ingo ditugu, baina ez da eta zitestu ingurua. Eta zitestu ingurua ez da bakarrik erronkak egitea. Erronkak egin behar dira, bai hori da proposatzen den gelako dinamika. Baina horrekin bakarrik lortuko dugu, erronkak ez dira erronka izango ez badago irakasle talde bat atzetik, ez badago ziklo ikuspegi bat, ez badago badago ebaluazio formatibo baten eta horrekoak atzetik ez badago malkotasun bat, erronkak ez dira erronka izango. Bai? Etazi taldeka lana egitea da. Etazi proposatzen taldeka lana egitea tresna bezala. Testuinguru honetan proposatzen du talde lana tresna bezala. Ikasleek ikasteko. Baina helburua ez da taldean lan egitea. Taldean lan egitea erabiltzen dugu ikasle gaitasun batzuk entrenatzeko. Eta, de paso aprobetxatzen, ez da taldeka ikastea, sana egiten da. Askotan kezka irakasle taldeetan izatezke. Taldeka egiten lana, eta gero nota berdina eta taldea tresna baldin da, ikasle batek tresna hori segun nola erabili den, ikasle bakoitza iritsi daiteke puntu diferente batean, eta ikaskuntza izan daiteke diferente. Ikaslea tresna dalako ez dalako, bakatu taldea, tresna dalako ez dalako helburu. Eta zin ez daude azterketak. Hori da beste nito bat, eta zin ezin azterketak. Eta zitestu inguru baten ezarketak zentzokate, bia evidentzia bat gehiago, beste batzuk daude bezala. Produktu bat fabrikatzen duenean, produktua izangoa, edo memoria bat itegunean, edo defensa bat, edo azterketa bat, edo bukiman duena da, ikasleak ikaskuntzak lortu ditu edo ez, jakin. Eta hortarako erabiliko ditu, nire eskura daude, evidentzia diferentia. Eta evidentzia bat azterketa bat izan daiteke, bai. Evidentzia bakarra izangoa, normalian ez luke behar, ze gaitasun guztik ezin di azterketa baten demostratu. Baina, erabide, ezke, klaro, baina benetako ez, eta momentu oro ez da, pentsatu behar dugu, azterketa bat zertarako da, zer ebaluatu nahi, zerren evidentzia lortu nahi,
azterketa bat egitea. Bai? Lehenago aipatu, eta hasi da, que se busquen la vida ikaslea, eta ni hortxe nago eserita de maian, ez. Ikaslei autonomia eman bartzaile, bai, zeusten esperientzia batzuk ez dituzte, eta esan du esperientzia egin atzetik, gaitasunak garatzea da. Orduan, se tiene que buscar la vida, bai, baina acompañados. Osa, ez da ikasleak bakarrik ustea, ez da ikasleak bakarrik lanetea. Guk diseinu bat ite dugu, gelako funtzionamentuaren diseinu bat ite dugu. Ikaskuntza ibilbide bat diseinatzen dugu, erronken bitartez ikaslegintzako. Eta ikaslegi gure gidaritza behar dute, bai. Vale? Eta hasi da espazioetan dirutza bat gastatzea, eta hasi behar ditu espazio malgua, bai. Eta espazioak malgutzeko kasu batzutan, bota ditugu paretak, egin ditugu bi gelatatik bat, jarri ditugu lehenengo mailako eta bigarren mailako ikasleak denak elkarrekin, eta ziklo diferentetakoak tailer berdina, batzutan bai. Baina esatutan ez daukagu hori egiteko aukera. Eta askotan mailak lekuz aldatzeakin, gelako mugimendu asko aldatzen da. Bai? Orduan hori ere, nola esateko laguntzen du espazioak aldatzeak eta espazioetan inbertintzen laguntzen du, baina horrek ez du aldaketa egiten. Ikastetxe batzutan egin dira espazioetako inbertsioa, gero barrun betikoa egiteko. Lehenengo iritsi behar du ikaskuntza prozesuaren diseinua guk nola aldatu nahi den ikaskuntza prozesua, eta gero horren ondorioz espazioak aldatuko ditugu ez aldegatik. Bai? Eta zik bakarrik funtzionatzen goi mailako ziklotan. Hori ere ez da horrela. Bai, eta testu inguruak, balio oinarrizko mailako ikasleentzako, erdi mailako ikasleentzako, eta goi mailako ikasleentzako. Eta badaude ikastetxeak 3 etapatan erabiltzen dituztenak, eta batzuk hasi direnak ze graduetan erabiltzen. Arazo ez da ze ikasle baizik, eta guk ulertu behar duela, ze lortu nahi duen ikasleekin, eta zein da testu inguru egokina ikasle horientzako. Jakinda, eta zi ereduan zailanean, badaudela horako marra gorri batzuk, ez da? Lan kolaboratiboa, ebaluazio formatiboa, erronken bitartez lan egitea, zikloko ikuspegitik lan egitea, baina gero hori, ja egokitu detik, leheno jarri eta adibide bat. Oinarrizko mailan lanean egin ikastetxe batzuk, 11 pauso bereien ikasle egitezaile una eternidad, eta laguntu dituzte, eta dituzte, 5, 6. Agina gutezaren lako ikasle. Eta azkenean, nola izateko, ilusio optiko bada, eta atzetik bada hau prozedura. Baina ikasleek ikustu ez 5 pausen ditu, 5 etapa. 11 itezaile oso nintzen, egokitu nintzen. Baina atzetik daun lanekeko muga bardin. Eta gero horrere badao, eta zikin gutxigo ikastea. Eta egia da, tarea txiki gutxigo iteko aukera emango digula, seguruna, bai, lehen egite bazen dituzten 100 pieza oain dituzuen 85, igual, bai. Baina, helburu ez da piezak egitea da ikasten. Eta ikaste hortan, zeharkako gaitasunak, balioak eta gaitasun tenuetan. Eta konbuto hortan, ez daude ez diateratzen. Eta zizateagatik okerra. Behintzatu hori da, egin ditugu 2 ikarketek esate dutena. Beste gauza da, oaindu ikasleak eta oain dela 20 urteko bestiala berdina. Baina hori ez da eta ereduaren ondoria. Orduan, nik batez ere zentratu nahiko nuke aukeretan, ze aukera ematen eta zi eredua. Ikaskuntza testuinguru malguago bat sortzeko errealitatetik gertugo da ona. Ikaslei bakoitzai bere ibilbidea egiten lagunduko diona. Testuinguru baten, baina bakoitzai bere ibilbidea egiten lagunduko. Baliabideak eskainiko ezkiona aurrea egiteko. Dauzka ikasleak, dauzka irakasleak, dauzka bere ikaskideak eukiko du bere konpromisoa guztiari jokuan jartzeko aukera ematen. Eta nire partetik horrean jo. Orduan, hemendik aurrea, ireki mikrofonoa lasa, idatzi txatia, eta jugogea erantzuten aldan neurrien sortzez ezkizuen zalantza. Enekoetzak idatzizkigu bi galdera. Venga, bota, Enekoetz. Lanean jarri nahi naute. Bota. Edo esan zu bestela baina. Bueno, esaten digu, ea zindan, seinale nabarmenena, nola ikus dezakegun, ez gaudela eta egiten, ez eta programazioak baietz esan. Guk ikusten baldin badeo, gela bat behiratu ez da, eta ikusten baldin badeo, ikasleak ez diala, elkarlanean.
tareatan ari diala, eta beraien galdera diala, eta oain zein barde, eta orain zein eta orain hori bali badia galderak, eta galderak ez badia ze ikasi deten, ze falta zeiten ikasteko, hor ja, kontuatzea gauza batzuk aldatu marrean. Hau da, gelara junta ikustu da, tarean gaudela zentratuta eta ez ikaskuntzan, batez ere hor nabaritzea. Hor, eta gero kolaborazioa daun beraien artean ere ez. Kolaborazioa ulertuta, kolaborazio ez dala lan gutxo goiteko, dala gehiago ikasteko, Eta hori ere lan duen behar da ikaslekin. Ikasle batzuk kolaborazioa, hau da, taldeka lan aitia erabiltzeu, bakoitzak lan gutxo goiteko, ez? Bakoitzak iteu puska bat, eta peatu iteu, hor produktuan behiratzen eginean. Baina guk behirada lortzen baldin badu ikaskuntzara eramatean, bakoitzak zati bat itego, bakoitzak ikasiko ditu gauza batzuk, eta ez dituzte danak ikasiko. Bai, ez dakit horrekin erantzute zuten enekoet. Bueno, bigarren galdera bat ere aipatzen du. Ea zein izen beharko litzaketekeen irakasle talde batek egin beharko lukeen aldaketarik garrantzitsuena testuinguru lan egiteko. Vale, nik garrantzitsuna baino, ze garrantzitsuna eske asko okurritzen zait, baina badago bat netzako lehentasuna dana, eta da irakasleak talde bezala funtzionatzea eta ziklo ikuspegia osatzen. Hau da, irakasle talde batek pentsatzea, beraiekin ikasle batzuk 2 urte pasatu dituzte, justu guain dia, ez? Izan dira aurre matrikulak eta belaxe izango dira matrikulak, ez? Orduan, ikasle bat matrikulatukoa, automatizazio eta robotika industriala. Eta matrikulatuko dira 22 ikasle, zerbait esatagatik, bale? Ikastetxe batek. Matrikulatuko dira 22 ikasle, eta implizitoki irakasle talde hartzen nahi dian konpromisoa da, 2 urtetan, beraiek nahi badute, hori importante da, 2 urtetan, guk lan egingo dugula beraiek, 2 urte horiek pasatan gara, lanbidertako profesional txukun batzuk izateko. Orduan, implizitoki hori konpromiso hori hartzen nahi dira irakasle. Eta hori da gure helburua. Orduan, irakasle talde bezala, hori definitu behar dugu, hau da, zer da automatizazio eta robotika industrialeko perfil profesional txukun bat. Ez ze gaitasun eduki behar ditu. Eta hori da ikasleekin hartzen egin konpromisoa. Gaitasun hori lortuko dituna, gurekin, nahi baldin badu, klaro, bera konprometitzen baldin bada, gurekin elkarlanean 2 urtetan zehar. Orduan, hori definitzea, gaitasun horiek definitzen esatea, hau da gure helburua, eta gure esateten da irakasle taldearen helburua, baina baita ikaslearen helburua. Netzako hori da, ja, aldaketa potolo bat ematen du. Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik, esatea, bale, hori baldin bada gure helburua, guk nola lan egingo duen talde bezala, ez bakoitzak. Ez bakoitzak ze ariketa egin dituen, bakoitzak ze klase emango dituen. Talde bezala nola lan egingo duen, ze ibilbide eskainiko diogu ikasleei. Ez nola lan egingo duen 2 urtetan zehar, beak hori lortu dezan, beti ere berriro jartzen nahi gainean, bere konpromisoa nahi gainean baino da. Ikasle batek ez baldin badu nahi, gukin dezakegu birgeria, baina ez du nahi. Baina guazen suposatzea ikasleak nahi duna. Guk ze ibilbide eskainiko diogu, irakasle talde bezala, eta ez 10 ibilbide bat. Denen artean ibilbide bat eskainiko dute. Ibilbide hortan, modulo bakoitzak edukiko bere lekua. Gaitasun bakoitzak edukiko bere lekua, baina ibilbidea da bat, laniteko modua da bat. Hori bateratzea, izugarri erresten die ikasleei beraien ikaskuntza prozesu. Gehiago? Gehienek kamera itzalita akazu eta orduan ez dizkizu eta aurpegiak ikusten. Baina, bueno. Zakit balio izan dizuen, zerbait argitu izuen, norbaitek galderaren balgio argitu nahi badu. Esan dezakezue mikrofonoa irekita, edo idatzita diskreto gehatzea, baten batek diskrezia behar baldin badu. Listo, baina? Bueno, baldin badaude galdera, goatu arazte izue, grabazioa eskura jarriko geula, hemendik eta bazakit 10 bat egun eta edo sainatuko gea, oporreta juna horretik bai behintzat, bale? Ze edizio lan txiki bat ite dugu, eta hor gehatuko iaia italenteko web horrian, bale? Orduan, edozein saiotan parte hartu dezuenei, denei, web horrira egotzen janean, abisatzei zeu esateko ja web horrian daudela, zuen eskura, eta nahi dezuenean berrera biltzeko, bale?
Eta, bueno, edozein zalantzatako, bakizue non gauden, bai, italente, eta korreoa, telefonoa, badakizu ikastetxetan ere badauzkazuela ikaskuntza koordinatzailea, haiek ere laguntzeko daude, eta bere ikastetxe bakoitzak ere badaukala bere referentziazko pertsona talentekoa, eta gu ere laguntzeko gaudela. Bale? Bueno, oso ondo, eskerrik asko denei, parte hartzeagatik. Egun ona izan, aio.